Kaixo hemen baikugen eta gaurko gurin gauz beste bideo baten, eta gaurko gurin gauz Zelda Breath of the Wildeko urrengo kapituloan, aurreko kapituloa espadu oso ikusi, pasatu ikusi eta gero bueltau, eta bueno, hori izan da aurreko kapituloan, bukatu gendun horni herrian, eta zigin astiro laugarren herrirantzako bidea egiten, eta, hasieran dorretxo bat desblokeatu gendun, bai? Dorre horrek maparen zati bat desblokeatu oskun, eta era horretan ikusi algendun inguruan zer zegoen ez. Gero, astiro aurrera egiten joan ginen, topatu gendun emakume bat, emakume horrek armadurak hobetzeko aukera moskun, eta azkenik lortu gendun oroitzapen bat, Zeldarekin erlazionatutako oroitzapen bat, eta hemen dekogun santutegi hau. Santutegi horretan nahiko borroka potente haukin gendun, makina baten kontra, baina azkenean irabazi gendun eta lortu gendun bertan zegoen simboloa, bai, edo bertan desblokeatzen zen simboloa. Eta, puntu honetan bukatu gendun, eta hemendik hasiko dugu gaurko kapituloa. Bale, orduan, uste dut aurreko kapituloan ikusuna bala beste santutegi bat, orduan ondo gongo zan santutegi hori egitea, bale, horrela baldin bada, bai, hor dugu santutegitxo bat, orduan, egingo dugu bertan dagoen santutegi hori, eta jarraituko dugu, bale, aurrerantza, hori urrengo herrira heltzeko, ezta? Ungo gara beste aldera arte, bai, hori da, egingo dugu hor dagoen santutegi, gainera ikusten harinaz, bebai, badagoela. Bueno, es que ya hasta aquí se lan deitu kapitulo bakotzen ez do ditu dazela desberdina, baina uno, hoteltxo bat, ez? Astiro, jungo gara, bai? Gaina hori, saldia ondo gozan, ez? Ondo datorre horrelako osterako. Pitu, ingo dugu osotxo bat. Vale, confundionas. Bueno, vale. Esan nire intentzin saldiari joti, baina bueno, vale, venga. Badeko saldia, gainera fletxa elektrikoek aktibote dekuaz, eta hori izte ideia ona, vale. Venga. Bagoaz. Venga, eskapako gara. Vale, hori da, eskapako gara. Santutia hor gainien dau, bai? Bale, txau, ningo dugu, oza, jungo gara, hemen. Epa. Oh, vale, montu bat, Vale, hemen estrukturatze batzu dekoguz. Eta... Ostras! Vale, ikusi duzue? Hor? Vale. Ezin dugu horren kontra egin, Nik usteot, momentu honetan gutxien ez da ideia ona. Sentaleoi bat da, vale? Vale, ez dut ikusten santutegian dauen. Momentu. Hemen dago. Venga, engo dugu santutegi hau. Bale, santutegian gauz ja. Orduan ikusko dugu santutegi honetan zer egin behar dugun. El momento adecuado deitzen da santutegia, bai? Imaginatzen dut, hori bultzatu egin behar dugula, bale? Justo hori da, gora egiten dauenean, baina... Proba bat egingo dut, Behar bada ez tozta itxiko, Bai, itxiko ezta. Oi, paiu dut! Igual egingo duguna da... Gastauko dut fletxa bat, bale? Saiatuko naz, bale? Mongotxas... Bi badazpadan, a ver... Vale, hori da. Vale, hori da. Ok, eta honekin? Ez dut ulertzen oso ondo, momentu bate. Hori da, kofretxo bat dekugu hemen. Vale, topazio bat, ondo. Vale, itxaron. Vale. Oi! Vale, arkoarekin egin behar da. Bai, gazta behar duguz fletxak. Hori da, eta oin beko atea zabalduko da. Hori da, eta listo. Vale, karo, kasu honetan fletxak behar die. Baina, karo, okinduguz normal guztiak gaztaute eta... erabili behar izan duguz bereziak. Baina, orduan, orain emongo dozkue beste simbolo bat. Hor dekogu, vale, beste simbolotxo bat. Hiru eta geratzen jaku santutegi bat. Aukiteko, ja, simbolo nahikoa, ez? Beste bihotz balortzeko. Vale, hau eginda, eta orain arte egin duguz ja emeretzi santutegi, Eskatuko dugu saldia, vale, gurea. Aitxon, igual, zozer erosia dutzegun eri, bai, vale, hartuko duguz, vale, honek 10 saltzen dauz, erosiko duguz, vale. Eta honek dikoz 20, ordoen erosiko txaguz danak, ze diru asko dekogu, ordoen ez da eze pasatzen, vale. Eta badekoguz ja fletxak, bai. Orduan, orain, eskatuko dugu gure saldia, ze ondo etorreko jaku urrengo sonarantza, ez? Bueno, imaginatzen dut. Ze badakizue, saldiak,
mendi bat dagoen bakotzin, ezin di erabili, baina, bueno, ingo dugu, zaituko ondo gara gauzatzu bat egiten, bai? Kongo gara hemendik horrela, bai? Eta ikusiko duguea hemen zer dagoen, bai? Hemendik jarraitu aldogu, naga saldia itxi bar dugu, baina gutxinez puntu horretara arte jungo gara saldiz, edo saiatuko gara, bai? Eta hemen deko gure saldia, bai? Orduan, orain egin behar dugun gauza bakarra da, bidea jarraitu, hor minimapan ikusten dozue, bai? Hor deko bidea, bide hori jarraitu behar dugu, astiro, eta heldu bergara esan dugun puntu horretara, bai? Etxan dau? Epa. Vale. Giga klana. Vale. Heroiaren kontrako talde bat da, Klan Giga. Oh! Ataka dongo dozku. Oibo! Vale, kontuz. Oibo! Vale. Oi! Kontuz. Ui, ba. Vale, momentu bat. Kontuz. Orain. Vale. Ez. Oi, elektriko ez. Oi. Ah, gastau dugu darukena ez? Ala ez. Epa, justo. Vale. Eta arma barri bat, baina bueno, guri baino txarrago da, beitu, gainera mondozkuz rupiatxo batzuk eta platano bat. Vale, hartuko dugu dana. Bueno, orduen kontu zibili bergara, bebai, Giga klanarekin, bai? Eta, usteot hemen di pasatu elgarela zuzenin, bidie jarraitu biherrien ez? Bai, hori da. Horan, bide harinago bat. Ah, bale, kontuz. Ui, bale. Ez dakize kolorekuik dien, igual egin aldugu, baina bueno, saietuko gara? Bai, saietuko gara. Ui, vale, bat. Kanpora, kontuz. Bat. Bi. Ez. Bueno. Ideia txarra. Vale, ez dakit lortuko dugun, gainera gastau duguz eskudu guztizek. Vale, bat kanpora. Kontuz. Bueno. Hombre, egin aldugune da, sartu alduguz danak uretan, eta fletxa elektriko bat erabili. Epa. Ez jakuz asko geratzen, baina ideia ona izango zan. Badakizue, elektrizitatea ez, uraren bitartez transmititzen dala, orduan hori ginalko gendu. Ningo dugu proba, bale? Sartuko dugu danak uretan. Hori da. Hori da. Ja? Vale, funtzionatzen dago elektrizitaterenak. Astiro egin behar da, haue, astiro. Bueno, mifarena ondino badeko kontuz. Bueno. Vale, ea honek. Vale, ez. Vale, zer pentsatzen ari naz, baina ez dakit zelan egin. Vale. ¡Oibo! Vale, kontuz honekin me bai. ¡Oibo! Orain. Bat, bi, iru. Venga. Vale, kareko dugu sonantza barriro be. Pum. Vale, venga, iru geratzen jakuz. Ui. Venga, pum. Vale, venga. Hori da. Geratzen jakuz iru, vale, geratzen jakuz bi. Hartuko dugu menduen arko hau. Hori da. Vale, bat. Bat bakarrik. ¡Oy, va mi fana! Bueno, gutxienez. Vale. Orain.
Listo, ezta? Vale. Txon, hartuko dugu okindabien guztia. Vale, bueno. Usteot, orain arte okin dugun burrukarik zaienetako gutxienez, Orduan, jungo gara hemendik. Txarone, vale, kendu behar dugu eskudue, Estela, Joseko Jaku, gainien, Kriston, elektrokutada. Eta, usteot, bebai kendu behar dugule, hau, bai, hau kanpora, eta ez dakit, honek ez. Eta hori bez, vale. Bueno. Vale, bitur tipo bat. Hori, aurreko kapitulotako baten, topau gendun herri baten. Dorre bat, ikusten duzu dorrean. Vale, jungo gara hemendik, eta ez dakit hau beste zubi bat. Tau? Bitu? Epa. Txaron. Bueno, itxiko dugu saldi hemen eta jungo gara ikustera, Bitu? Oroitzapen bat! Bale, beste oroitzapen bat dekogu kapitulo honetan. Orduan ikusiko dugu ea zer dan leku hau eta ze oroitzapen dauen. Bale? Hor dekogu link, bai? Eta orain hasiko dago goratzen, ezta? Bueno, betiko moduan, ez? Begiratuko dau tabletan dekon argazkia, ez? Bale? Eta orain gogoratuko dago. Silencio konaz. Tenías toda la razón, Link. Mi caballo se siente más tranquilo cuando estoy relajada. Ahora que hemos aprendido a entendernos, creo que pronto seremos buenos amigos. Y qué bien le queda el arnés real. Al principio pensé que quizá no fuese el atuendo más adecuado para él. Pero claramente estaba equivocada, ¿a que sí? Aprender a entender a los demás es muy importante. Esa montaña que se ve a lo lejos es el monte Lanayru. El nombre le viene de Nayru, la diosa de la sabiduría. Según una antigua tradición, los menores de 17 años no pueden subir a la montaña. Se cree que no poseen la sabiduría suficiente y podrían deshonrar a la diosa. Ni en la fuente del poder, ni en la fuente del valor, fui capaz de despertar mis poderes. En esa fuente, en la de la sabiduría, quizás lo consiga. Lo presiento. Podría equivocarme, pero siento que debo agotar todas las posibilidades, por remotas que parezcan. Mañana cumpliré 17 años. Creo que ha llegado la hora de ir a la montaña. Vale. Hori ikusi dugu zer gertatu zan, bai? Leku honetan, ez? Vale. Eta batekogu beste oroitzapen bat. Orduan, jarraituko dugu esan dugun lekura arte, bai? Hori da. Gure zaldian. Iba, zaldi zuri bat? Ostra. Joder, bematen daue. Ei! Oi! Oi, bo! Ez dakit harrapatuko dudan. Vale, venga! Ez dakit lortuko dudan. Botako nau, botako nau. Oi, ma! Eta badekot! Ai, ma! Hori da, eta... Venga! Ezin da. Oh, vale. Ai, ama. Bueno. Vale, jarraituko dugu aurrerantza, bai? Zeia, ustot, heldu garela... heldu gara. Vale, ea hemendik aurrera egin aldan. Jarraituko dugu hemendik. Hori da. Vale, hor ura dau.
Vale, orduen inguruen dauen guztia... Epa, bueno. Ura dela emoten dau, vale? Inguruen dauen guztia... Ura dela emoten dau, orduan igoko gara hemendik, bai? Eta... Ez dakit nun ikusi doan dorrea, ustot ikusi doala handik, baina ja galdu dut zaldiaren kontuarekin. Claro, hemen ja zaldia ezin dugu erabili, ez? Ustot ez dagoela zaldi zigoteko erarik. Hala bai, zaldi zigon alda, ez da, imaginatzen du zaldiak hau ez dagoela igoko, ez. Igo bergara gu, oinez, hori da. Epa, kontuz, link, hori da. Orduan, ikusiko dugu, ea zer dagoen inguruen, ze ikusi alozen moduen mapan, jun bergara aruntza, bai? Jun bergara aruntza, kontuz 8 bat, emongo txau, bum, listo, vale. Eta okela. Vale, eta hor dau lehen ikusi dugun dorrea, bai? Hor dau dorrea eta handau urrengo piztia, bai? Hor da urrengo piztia eta ez piztia bakarrik, baizik eta urrengo herria. Baina itxiko dugu hemendik gaurko kapituloa, bai? Ze ustot nahikotxo egin dugula gaurko kapituloan, bai? Astiro jungara aurrerantza, eta urrengo kapituloan egingo dugune da. Jungo gara hor dagoen, santutegi horretara, bale? Ze santutegiak egiten joatea oso garrantzitsua da, bai? Eta egingo dugu hor dagoen dorre hori, eta saiatuko gara heltzen urrengo herrira, bai? Orduan, betiko moduan, gustatu baldin baiatzue, emon like, arpidetu ez bazuzi arpidetuta, eman kanpaitxori notifikatuak izateko, eta ikusiko gara urrengo bideo baten. Agur!